Eta hau? Maria Luisa Olazabalen egunerokoa. Hara, amonak gordea zuen birramonaren egunerokoa? 1900eko urriaren 14ean. Gaur aitak kontatu digu Txabarri anaiek erosi dutela meategia, eta berak kapataza izaten jarraituko duela. Laster trenbide bat eraikiko dute Burnia garraiatzeko Arditurritik Pasaiako porturaino. 1901eko urtarrilaren 9a. Dirudienez, planoak oso aurreratuak daude, eta jada proiektua aurkeztu du Arriandiaga ingeniariak. Minerala zuzenean Pasaiako portura eramango dute, eta han trenbidearen instalazioak Ispilu auzoan kokatuko dituzte. Han eraikiko dituzte biltegi nagusia, lokomotoren kotxerak eta apartaderoak. Kantileber motako kargatoki bat jarriko dute, meatze-vagoneteetatik itsasontzien sotora zuzenean deskargatzeko. Aitak esan du tunel asko egin beharko dituztela, 8 guztira, eta luzeena 43 metro ingurukoa izango da. Sorgintzulo izenekoa, iluna eta beldurgarria dirudi. Ferrocarril desde el puerto de Pasajes a Arditurri. Desde Pasajes al túnel de Gaztelutxo. Hau ezaguna egiten zait, trenbide azuna gaur egun kiroldegitik Puntikaraino doan bidegorria da. Birramonak kontatzen duen Peli zubia zegoen tokian nago, ea ze jartzen duen. Jendeak Peli esaten zion zubiari, gaztelaniazko peligroso zelako, hau da, Peli laburtua. Eta ondo merezia zuen izena, zubia oinez zeharkatzeko trabesen gainean orekari estu beharra zegoen, eta gainera bazegoen une hartantxe trena pasatzeko arriskua. 1901eko maiatzaren 12a. Burdinbidearen lehenengo zatia aspaldi bukatu omen dute. Arditurritik Altzibarriraino iristen da zati hori, eta 0,75 metroko zabalerako erraiak dituela entzun dut. Ergoiengo Fortaleza baserriaren ondoan pasatzen da eta hor bertan trenbide pasagune bat dago, oinezkoen bidea saihesteko. Nire eskola hortik oso gertu dago, Ailerdi baserrian, eta berunez eta burdinaz beteriko trena eta bagoiak pasatzen ikusten ditugu egunero. Guk agur-agur egiten diogu eskuarekin, eta makinistak trenaren txistuarekin erantzuten digu. 1902ko azaroaren 20a. Aitak esan dit Ingalaterratik lokomotora bat ekarriko dutela eta Arditurri izena jarriko diotela. Aitak esan dit egunen batean ni eta nire laguna Joakina trenean eramango gaituela ibilbidea egitera. Zirraragarria izango da. Lokomotorak izena du, Santa Barbara, eta Alemanian egin zuten. Lehenago bi lokomotora egon dira, bata Arditurri izenekoa eta bestea Montefuerte. Eta zeinek esango zuen, garai bateko trenbidea gaur egun bide berde polit hau bilakatuko zela.